urte pixkat gazte asamblada, Aldezarreko gazte asamblada, Urgulpeko gazteak izena zegana, pixkat hasi ginen egonkortzen, ez? Azkenean, Uxotegi okupatu zenetik gaztetxe bat ez delako egon gure auzoan eta behar bat ikusten genulako. Azkenean, auzoan, aisialdian eta ibiltzen ginen edo tabernetan, edo plazaren batean, baina ez dago nola gure beharrak asetzeko tokirik eta nunbait goxo egoteko eta auzoan ere lanketa bat eta emateko, ez? Hori dela eta hasi ginen lanean eta lehenbizi 31 kalean okupatu genuen simbolikoki edifizio bat, orain pentsio bat dena eta hor ere okupatuta atera ginen bertatik. Eta gure helburua zen Kaialdeko, Kanpandegiko Horixe ikastola zaharra zena okupatzea. 12 urte daramatza hutsik, eta gure helburua zen hau okupatzea eta honi probetxuzko bat ematea. Orduan, lehenengo aukeran harrapatu gintuzten sartzen, eta hori dela eta pentsatu genuen beste nunbaiten egitea, beste zeo zer. Eta hori dela eta auzo lokala deitu genuen Aldamarkaleko lehen bideokluba zena, eta hor pasa genuen aste bete edo, eta hori ere desalojatu gintuzten bertatik. Eta bildu ginen desalojatu gaituzten mendik eta beste irtenbide bat eman. Eta batu ginen gazte guztiak eta erabaki genuen berriz aukera bikaina zela honea sartzea eta sartu behar ginela. Eta irailaren 2an, estropadetan, sartu ginen bertara eta gaur egun hemen gaude. Gaztetxea bereziki antolatzen da gaztetxeko asanbladaren inguruan. Astero edo elkartzogea asanbladetan, ostiraletan egiten ditugu 21 gazte, gutxi gora bera. Eta hori, jardun nagusia hortik ateatzen da. Gero bai, auzoko eta Donosti mailako eragilentzako guztiz zabaldua dago eta eragile dexentek hartzen dute parte eta erabiltzen dituzte gaztetxeko tokiak. Eta gero pixka bat aipatzeko bertan egiten diren proiektuak edo, hemen sortu dira bai joskintza tailerra, egiten dira filosofia mintegiak, xaboi tailer bat ere egiten da iraunkortasun batekin esan nahet. Formakuntza dexente egiten dira, proiekzioak, eta hori bilerak, orokorrean gehien egiten dienak bilerak dira. Egia esan auzoarekin daukagun hartu emana hasieratik bukaerara asko aldatu da, ez? Izugarri eskertu behar dugu auzoak eman digun laguntza guztia. Hasieratik beharren zerrenda egin zenan edo, auzotarrak egon dira modu ezberdinetan laguntzen eta hartu eman polita izan dugu. Gaztetxeak dazka 4 solairu, lehenengoan sartu eta berala daukagu areto nagusia, bertan egiten dira formakuntza handiak, bilera handienak, proiekzioak, zirko eta nizbait dantza tailerren bat edo egin bada horre egin dugu. Gero badago ere aurgunea, aurrentzako soilik dagoen espazio bat da, askotan ere aurre asko etortzen direnez, erabiltzen dute ere bai aurgunea eta bai areto nagusia ditzen dioguna. Gero ondoren badago sukaldea, sukaldatu egiten da, edo zenbatkari, afari daukagula hor sukaldatzen dugu dena, eta horreipatzea ere azkenaldian saiatu gerala gaztetxeko kideen artean afariak egiten edo harremanak sendotzeko, edo bilera ez den guneetan edo elkartzeko. Gero bigarren pisuan, oain hemen gaude, liburutegian, ikasteko, irakurtzeko eta leku lasaia da jende artean suabe bada ere hitz egiten egoteko. Gero badegu tailerra, edozein konponketa egin behar denean edo tailerra erabiltzen dugu. Badago beste gela bat orain lolekua izateko egokitzen ari geana, eta dago bilera gela, bilera guztiak gehienak hor egiten dira. Eta goian ja aisialdira bideratuta baukagu aisialdi gela bat, pinpon mailak, sofaren bat bauka, bilarra eta hor elkartzen gara atxalde askotan atxalde pasakiteko, frontoia handi bat dago, eta azken pisua da terrazta edo deitzen duguna, oso egokia dena, lasai egon nahizunean, haizea hartu nahizunean, eta...
Abenduaren 26an, tailertxo bat egiten ari ginela, etorri ziren udaltzainak notifikazio ematera, desalojo prozesu administratiboa edo hasi dela esanez. Urgentziazko prozesua aktibatu dute, horrek esan nahi du hasieran 10 egun izango genituzkela helegiteak edo aurkezteko, eta orain 5 murriztu da, erdira. Orduan, urtarrilaren 3an bukatuko da helegiteak aurkezteko azken epea, eta hortik aurrera desalojo arriskuan edo sartun gera. Azpimarratu nahi ditugu batez ere bi data, finko ditugunak, adibidez urtarrilaren 2an izango dela prentsaurrekoa udaletxe parean, eta bestalde ere bai, zabaltzen dugu gonbitea urtarrilaren 4an, egingo egun manifestaziora, plaza berritik abiatuko dela. Aipatzea erresistentzia fasean denok eman dezakegula gure aldetik edo maila desberdinetan, erresistentzia delako bai hemen egotea, bai orain arte egin diren ekintzekin hauek jarraitzea, janaria edo ekartzea, behar zerrenda bat jarriko dugu eta material hori ekartzea, eta baita gaztetxean egunero daudenak goxatzea edo erresistentzia denok egin dezakegu oso maila diferentetan, eta dena dela ongi etorria eta hori jende animatzera erresistentziara batu eta Kijera gaztetxea defendatzera. Eta berri ere azpimarratu nahi dugu, ez dugu lautziko edifizio hau desalojatzen eta saiatuko gara lanen tinko geratzen.